Politxoi! A ber, galdera bat bizkorra. Kontatu zein izan den, oholtza gainen, pasadezu larritasunik edo estuasunik haundina. Buixu horko da nahi baitaren, laiztor, laiztor noan ni, laiztor noan. Aitziber, laizter dator egia da. Bai. Aitziberrek ere barre eragiten dit. Bai, begira, Barre eragiten eta poza handia ematen dit, baitare. Zein izan den holtza gainen pasaten estuasunik handina, berekin pranko egia esan. Ze elkarri baulako putadatxoak egiteko zale ginen, elkarrekin entzazanak eta egiten genitunen da. Eta askotan improvisatu iten genuen, eta bata bestea zehose bota, gidoien ez zetorrena. Eta hor pasatzen genituen estuasunak, ze parreai ezin eutxita ibiltzen ginen, baina igual estuasunik handiena izan zen behin mandibula afila daiten eginela, edo moko zorrotza euskeraz, Donostin, bazen momentu bat, Aitziberre desmaiatzea zijoala eta nik hartu inbernuna. Eta hasieran, hasi ginenen, beldurra handi ezetezun, ea noizbait eroi ingotezan. Eta nik esan nion, nik zinik jaizut, nerekin etzeala eroiko sekula. Baina sekula. Baten ez dakit, baina ez dakit zema funtzio genera matzala gainea, aztu zitzaten, baina lurra jozu. Jaso zen oina lurrean. Bai. Bigarren botian, bai. Eta orainik ere bizi da? Bai, baina nabaritzen zaio. Kolpeark ere mesede handi egirik ez diola egin. Nik esperantza banaukan igual konpondu gotezun kolpe horrek, baina ez okerera intzun. Eta ez, horre estuasuna pasanun egia zen. Gero parren gendun, baina Bai, baina gero momentuan ez, ni honekin ez dakiz fiauko nitzak. Batez ere promesa hori niolako. Eta ikusten nula hautsi nulat, eta... Zein egiten dizun ogales hemen, zakit erori baina sekula ez zarela aspertuko behintzat. Tranqui, erori, igual egun ematea.